para mitades de enero no hay un movimiento claro por parte de la distribución, pues nos volveremos a juntar. Y esas cajas de leche tiene que saber el consumidor que eso no es sostenible, que eso es una vergüenza y que eso incumple la ley. El consumidor tiene que saber, comprando esa leche, está contribuyendo a cerrar las granjas y las cuadras. La unidad yo creo que es importante en un tema como estos. Vamos a seguir defendiendo un sector tan importante como la leche para todos nuestros pueblos y, lógicamente, si esta cadena de distribución y las demás no suben el precio a todos los estamentos de la cadena, porque si no, jugaríamos otra vez en desventaja, lógicamente la siguiente vez que vengamos aquí no va a ser para darnos la mano. Lege bat betetzea eskatzen dugu. Ley de la cadena alimentaria edo elikagai katearen legea, aipatu behar da 2013an ja dagoenekoz martxan zegoela, baino ez du ezertarako balio izan. Eta gainera lege hori, orain dela 20 egun, berriz ere berritu egin dute Espainiako Kongresuan. Eta orain ematen du badaudela neurri gehiago lege hori betearazteko. Azken finean guk hori eskatzen dugu, lege hori betearaztea, eta legearen oinarria da guk ekoizten ditugun produktuak ez saltzea produkzio kostu duten horren azpitik. Eta momentu honetan hori gertatzen ari da, eta hori gertatzen ari da esne sektorean. Hor mailan ikusten dituzuen esne horiek, prezioak dituzte, 0,55 hasi eta 0,70 beiti. Guk erraten dugu hortik beiti dagoen esnea, ez dela esnea, hori nekazarien odola dela. Eta aipatu nahi dugu baita ere, prezioekin ezinezkoa dela legea betetzea. Zeren guk ez dugu bakarrik erraten guk gure kostuan saldu nahi dugula, baizik eta kate guztiak izan behar duela bere irabazia. Momentu honetan, ari gara saltzen esnea 0,52 eta 0,57 tartean, eta egomorko zuen 0,40 eta 0,42 tartean. Hori gure prezioa. Hortikan 0,55, 0,63, tarte oso txikia da, eta tarte horrek haunditu egin behar dugu. Gu ari gara eskatzen hor esneak, beste 10 zentimo bederen balio beharko zuela. 10 zentimo ematen du haundia, baino guk ditugun datuen arabera, kontsumitzaile batek urtean 70 litro esne kontsumitzen ditu, hori biderkatu 0,10 zentimoarekin, eta kontsumitzaileari horrek urtean suposatuko zion 7 euro. 7 euro horiek nekazarientzako hilala bizikoak dira. Egoeraren erantzule nagusiak adibidez hau, Mercadona, gu gaur Mercadonan aurrean gaude, eta ez da bakarrik Mercadona, baizik eta distribuzio kate guztiak jokatzen dutela esnearen prezioan, eta hori dela gantxo bat, ez? Hemendik 15 egunera edo 20 egunera, hemen ez bada beste mugimendurik izaten distribuzio aldetik. Hau da, prezio igoera bat eta gure produkzioaren kostuak nolabait estaltzen, berriz ere ikusiko gaituzu hemen, eta hurrengoan ez gara etorriko elkarreri eskua ematera eta elkarrekin egotera, baizik eta beste ekimen edo beste kontu bat ikusiko.